Bai, ni uste du zalantzarik gabe, zoritxarrez beharrezkoak dira. Adibidez, besa igotzea, ba, ni ezait bat ere gustatzen nik uste dut hori, txarra dela, konsumaren txako, txarra dela, gizartearen txako, baina eske iristen gara momentu etean, non gaztu asko dauzkagu, estatuak, gauzka asko ordaindu behar ditu, eskuntza, osasuna, beste gauza asko, eta ez dago hori mantentzeko dirua. Orduan, zoritxarrez horrelako neurriak hartu behar dira, baina nik uste dut benetan bide honean goazela, defizita geroz eta gutxiagotzen joango dela, eta hori zuzentzen denean eta egoera ekonomikoa hobeagoa denean, nik uste dut besa berriro ere jaitsiko dela, eta konpromesu hori hartu zuen Rajoyk, igo zuen momentu baita ere, eta ni hori benetan sinisten dut izango dela horrela.